Bueno, hau be azalaren amabikoa, bigarren zatize. Ba, egiz esan oso labankor da, oso. Eta orduan, gure bari kamera amateot. Hemen, honek, bueno, boletuzak esatotziez, baina badiusak, honek txarrak ez diez, Eta gorko ederrena oin arte bintzat, bueno, ikuste nizten da, egon goziela ederrak bai, beste atzu, baina, bajanda dauz. Eta hau bai, Eta urkizetan hartien. Apoletarri janda bau, Txikitxo pilu bat da. Bueno, nahiko hartu bat bai, horri beste bat. Ia, bizerazten izan, baina, bueno, ez dagote esperantzan dirik, normalien. Jane, haintxe itxuet, ja, hain biztar dute, bertu mundiat ditezela. Bueno, eta gaurko azkenak, hortxe beste bat, hori hortxe, hori janta dago. Bueno, han izan duaz azkenak, hemen be onduan, dauzenak. Hor justo aritz bat dau, eta, gero urretzak dauz, baina, aretzaren, seme alabak. Bueno, eta hau da gaurko emaitza, Segiz esan, pilo bat egon diez, baina egongo litzakez honen 3 alako, baina horkatza jande egon diez. Venga, hurrengo arte.